Ai, ama, baina zer dago? Amaia da, nire salto irakaslea. Ze gauza garra. Amaia, zergatik da ingarrantzitsua saltaka ibiltzia. Ba, saltoka bizitza hobetu lertzen delako. Vale, jarraitu mode bariketak zein berde guain. Venga, belauna gora. Ba! Nuka hotxilan. Bi, hiru, lau, bost, Vale, ya bukatu da zailo, ez da? Zukaldatzea gongo geha. Hori da, igual hobe. Gero jarraituko deu. Ja! Ai, ama, hemen txinao, arnaz ez duka, izerdiak endu nahian. Amaia jarri nau saltaka, eta nik ezin geldiu, Ze ondo pasaeten? Hombre, eske honekin normal. Eharra da, Baina hau zer da, kirol bat, jolas bat, o... Denetarik. Denetarik? Bai, kirola egite duzu ongi pasatzen. Eta adibidez kirola, baina bat daude lehiaketa kirol honenak? Exhibizioak. Exhibizioak egiten dira? Bai. Igual prespatuko naiz ni, Etorri. Gustatu zait, Gustatu zait. Egia esan hor saltaka sentitzezea ez dakit. Mantxi salto ba bezala, dinbi danba, ai ama. Zer gauza hona. Bueno, zu nuen bat dituzu klasek honena? Ni altsasun. Altsasun. Bai, irakaslezea, aspalditika, no noiz hasi ze historia honekin? Ez, hasi naiz oraintxe, urtarrilean. Bai. Eta noiz etorri di hauek Euskal Herrira? Ni gaurrengo aldiz ikustitutena. Euskal Herrira orain dela 4-5 urte. 4-5 urte? Bai. Bueno, bakizuen, agazu altsasun, badauela klasek hartzia. Eta gaurrengo deuna da, sukaldian, eta ikasi nundik noa ibiltzean, historia hauekin nola daka izena? Jauzi botak. Jauzi botakin, nola nundik noa ibiltzen den, eta aldi berean dilista batzuk ingoitu, ados? Zogoxoak. Zogoxoak, zukaldean moldatzezea? Piskat. Zaizu? Bai. Piskat, saltokan moldatzea, orduan zukaldean ere bai. Bueno, lagunak eta Amaia, garatuko izuet, dilista hau ekiteko garaian nundik noa ebiliko gan. Ingo ditugu dilista normal batzuk. Ingo deuna da lehendabizi barazki guztik ondo erregozi, bai baratzuria, porrua, tipulina, asenaioa eta piper berdia. Ondo goxatuta daudenean, tomate pixka botako jau, baitare dilista botako ditugu bertara, gero ura jarriko jau eta utziko ditugu gixatzen, lasai. Gio, behin bukatuta daudenean, olio virgin pixka berotuko deu, goiaraka botako deu piperra utzana dilisteta eta bertara botako deu oleioa, gatzan puntua eta dilistak listo. Ingo deuna da gero patata honekin gauza berezi bat. Makina hor dakau, makinatxua, sartuko deu bertan, bueltak ateakoa eta kiribil batzuk ateatzen dira, rigituko ditugu, gio dilisten gainean jartzeko, eta hoi gutxi balitz, hemen foie gras pixka dakau, plantxati pasako deu, laukitxo batzukin, eta dilistan gainean jarriko ditugu bai. Ados? Bueno, hau esan da lania jarri bihargea. Azteko eta behin ni porrua garbitukoet. Barazkitxok, zuken mendikan, 3 alde, ateako eskiazu? Vale. Venga. Saietuko naiz. Zer nahi oso piperrakin hasi, o zen joakin? Vale. Bueno, konta iguzu. 4-5 urte, ordutikan zuk ekarri zenitu nonea, nun ikusi zenitu zuk lehen da bizuko aldi? Jauzi Ba, nik ezagutu nituen COVID garaian. COVID garaian. Etxean. Etxean bertan? Etxean, bai. Eta nola izan zan hori? Berez nik daukat belauna gaizki, oso gaizki. Bai. Daukaten dinitis kronika. Nik kriston ansidadearekin, kirola egin behar nuen, eta ez dukan ezer egiteko, etxean, beti mina, eta orduan behin ikusi nuen salto egitea, ona zela ansidaderako. Vale, baino belaunantzako ez? Baino belantzako ez. Eta orduan ikusi nituen, olako, ez dakit nola diren, salto egiteko kamalastiko horiek. Bai. Baina, karo, belaunarentzako zen egokia. Eta orduan, artikulo batean, behan, azkeneko partean, ja agertzen ziren bota hauek. Flipatu nuen. Eta gustatu zitzaizkizun. Bai. Hau topatu ja nire ansitatiak entzeko eta belaunantzako hain txarra ez dan. Hori da. Eta orduan, olentzer hori eskatu, hurrengo gabonetan, eta 2020-tik, bai, 2020 batetik, ja hasi nintzen saltoka eta ja... Eta gelditu. Baina hori, badaki, irakasle zela, klasik ematituzula. Bai.
Adibidez, erosketak itea horrekin jute saltoka? Ez, Aha, hombre. Vale. Baina jendea begiratzen duelako, bestela. Bestela gungo zinan, ez da? Bai. Vale. Bai. Egia esan, nahi pea gustaz, eta, zakit, zaten mantxizaltua bezala, harinago sentitzen zea, ez da? Bai, ematen du, egan zaudela bezala. Bai. Hasieran beria daka, hasieran horreka pixkat hartu behar da, eta gero, pute Ja, zehazte. bai, egia da, bai. Bueno, eta, egia esan, ze benefizio dazka, o zergatik da ina proposau, hola, artikulazioetan mina daka unian daulakotan? Ba, a ber, kontuan hartuz, amortiguadore bat daukala beko partean, Bai. ba, horrekin, impactuaren 185, 180 xurgatzen duela. Eta orduan, egin dezakezu, ia edozein kirol. Osa, daude espezializatez berdinak, eta orduan, erosketak egitera ez, baina korrika egitera bai. Osa, jende ateatzea korreka itea horiekin, Bai, ze karo, batera zaitezke edozein lekutik. Osa, hobe da, inditik igual ez joatea, baino, Ja. baina, bueno. Eta, adibidez, zein da, bota hauekin gehien lantzen den muskulua, ez dakit, igual gehiago da iztarrentzako, Bai. gluteontzako, ez dakit, Beko partea gehiena. beko partea da gehiena. Bai. Gero bai, jarri ditzazkezula, bakizulako pulserak dazkanak pixua. Bai. Eta horrekin ere egite dituzu... eskuzko ariketak bai, eta... Hori da, eta orduan batzen zu dena, eta ja da, kompleto. Kompletua. Bai, ona, bai. ona. Bueno, eta zuk honen klasek ematen dituzu Iruñan bertan. Altsasun. Ez, Altsasun. Iruñan juntzinen zu hartzea. Hori da. Vale. Ni hasi nintzen Iruñan. Zori, lortu nituen Altsasun nengoela bizitzen, eta jo nintzen Iruñera bizitzera, eta han ez egon ez errez. Eta orduan, karoan, pixu batean, ezin nuen egin. Eta orduan, ja, ikusi nuen atera bat zirela klasea, eta hor nire instruktorarekin, Liz, ja, hasi nintzen klaseak ematen, jasotzen. Jasotzen, bai. Bai. Eta noiz eman dezu urratza klasek ematen hasteko. Nola izan da hori? Zea, askar, ez da, prozesu, ez da? Bai. A ber, berez, janukan erabakita orain dela 2 urte. Vale. Eta hori, etorri zen marka berri bat, Espainiara, sartu zen marka berri bat, eta orduan horrekin etorri ziren bakurtxoak egiteko aukera. Eta orduan lortu genuen, Iruñara etortzea, hori, 4 edo 5 profesional. Vale. Eta orduan horiek eman zituzten klase batzuk, eta egon zinen hartzen klase. Hori da. Ona. Eta, adibidez, nola dia klaseak onenak? Zer da, aerobik lantzekuak edo nolakoak dira? Bai, dia koreografiak. Vale. Hasieran egite duzu beroketa, gero koreografia, eta gero ja lasetzen zara, egite duzu dantzatxo bat, lasaiago, gero ja duzaketak, eta hori, baina bai. Eta izerdia erki botatzea, ez da? Ja, beroketarekin jazta. Beroketarekin, ni ez dut eta beroketein da jai izerdiran jarri naiz. Bai. Eta nunen bat dituzu klasa, ez dakit horik kiroldegian, oleku badakazu, edo nun ibiltzezea? Berez, alkilatze ditut salak, bai. eta normalean egiten dira leku utxi batean. Vale. Eta hobe da, ispilu bat baldin badago aurrean. Vale. Baino, egin daiteke kalean, eta... eguraldi hona egiten duenean, hemen Euskal Herrian ez asko. Eta ispiluak zertako laguntzen dizu igual erresago hobetzen eta gauza zuzenago egiten dagoela? Hori da. Hasieran ematen dizu pixka lotxa. Nik igual ez nahi ikusi, garratio zuen, Hasieran gertatzen da hori, bai. Karo, ez da zerbait arrunta, ez da? Ez. Eta, karo, ikusten zara lehenengo aldiz horrekin, eta duzu, zenabil. Erra matxin zautua. Baina bai, gero hobetzen duzu teknika, behiratzen, ze ikuste duzu zure irakasleak nola egiten duen, eta orduan ja, hasten zara, ongi jartzen. Eta, adibidez, klase bat ezen bat irauteu. A ber, beroketa, gero... Ordu bat. Ordu betetxeko klase. Eta nahiko izango ez, da? Bai. Osea, ordu batekin... Eta jende asko zaudete klasean, ozen jende... Bai, espero nuena, baino gehiago egia esan. Ezan du, lako exito bat, ezakit. Bai, kriston arrakasta, Altsasun, oso pozik. Ze, ona. Eta, adibidez, eskuragarri daude olakoak, edo klasek hartzeko aurrena usten diozu probatzen eta gero erositen dia, norbeak erosi behar ditu, o nola kudeatzen ez hori? Osea, daude 2 moduak, erosi aldituzuzuk zure botak, baino, karo, lehenengo aldiz, ez duzu erosi behar. Orduan, alokatzen dira. Ados. Nik eramate ditut klasera, eta... Alokatu aldia, eta gustatzen bat zaizu, gero norbeak bakoitza beriak erosi. Hori da. Una. Bai.
Bueno, nola zoaz horrekin, batzuk Ya jakin. está. Vale, beste bai gehiago. txikitu. Ez, nahiko Txikitu? zurituta, baina horiek ere bai txikitu beste egin Vale. dezun bezala. Hola, bai. edo Oso ondo txikiago. horrela, bai, horrela botako ditugu, goxatuko ditugu, eta barazkidan goxatzen ditugu nian, gero ja dilistekin astuko ditugu, eta listo. Eta ze entzuten da? Musika entzuten da, zu kantatzen dezu, ritmoa eramaten dezu normal, ze? Ni hasi nintzen nire etxean. Bat bi, o nola, o musika jartzen zu, zer da hor? Ba, hasi nintzen ni, egiten nuenean etxean, altxasun, nik hartzen nuen nire mikrofonoa eta egiten nuen salto eta abestu. Jope. Eta eskerrak ikasi dudala salto egiten, baino abesten ez dut ikasi. Orduan, hobe da musika jartzea. Eta hori nik idatzen dut klasea. Ba hori, zenbatzen ditut pausuak, azaltzen ditut. Ah, igual, bat, Bai. bi, hiru, lau, eskua, bat, bi, Hori da. hiru, lau, venga, boroa, venga, onola, venga, adibide bajarri. Lurrera. Adibide bajarri, bat, bi, hiru, lau, lurrera. Ba hori, ba igual, bat, bi, hiru, lau, belauna. Eta orduan, altxatu duzu belauna. Vale. Gero, ba, ireki, eta irekite dituzu. Gara, hankak ireki, Bai, gero hori da. itxi, gero horpua gora. Hori da, bai. Eta pausu bakoitza dauka bere izena. Eta pausu bakoitza daka bere izena. Bai, gutxi gora A bera, ber, bai. adibidez guri kontatu izen horiek, zer izen daga, Ba, adibidez, pendulo. Pendulo, zer da? Hala gira. Ah, vale, bezala. penduloa, vale. Gero, jumping jack, Jumping normala. jazz, vale, ados. Gero hori belauna, orpoak, eski, Eski, aurrera eta atzera, vale, eta ezakitula zegeio. ondo. Bai. Vale. Eta, adibidez, musika jarrita, ze, musika gainero jartzen duzu? Hor Bai. ritmoa Bai, bai. fortia da? Dira musika espezialak, osea, daude ginak, dira ordu bateko musika, Bai. eta orduan dauzkate... Osea, juten daka intensitateak Hori da, goitzen, bai, geizten. hori da. Segun eta egiten duzu momentu bakoitzean, ba musika doa parira edo ez. Adibidez, eta nahi bazu energia gehiago sartu, ze rock and rolla sartezu, o Bai. daude velozidadia gehitzeko ere bai abestiai, edo... Ez, nik egitu dudana normalean volumena igo. Volumena Asko. igo, bai, eh? Bai. Vale. Orduan entzuten Inor da. ritmotik esateatzeko, ezta? Hori da. Baina bai, daude abesti ezberdinak. Osea, zuk eskatu aldituzu, ba, zuna, gustuko dituzun abestiekin, ba, olako abesti bat egitea. Baina zen nahi eskatzen jozu hori adibidez. Daude DJ-ak eta hola. Ah, Ja, DJ-ak espezialik. ontako? Bai. Vale. Musika fitness eta hola egite dutena. Ah, musika fitness, bai, Bai. aerobika eta holako gauzak eta Hori egiteko, da. eta azkenean antzeko bada, Bai, ezta? bai, Vale. bai. Eta adibidez, horre emateu zanko jarrita zua zela organian, jendia zer horitzea, asko horitzea hortikan? Ez. Nik ikusi ditut, bi pertsona edola erori direla, baino izan da kasualidadea, zapaldu dutelako zerbait eta... Bai, baino oinez eba eroringo hori ziala. da, hori da. Vale. Zoldi badakizu oinez egiten, ez jartzi botak. Aurrena ikasi oinez ibiltzen, geho korrika egiten, da gero bota garri berdia. Vale. Hori da. Ondo. Bueno, eta ikasliak, eukituzun harrera jendian hasi izan da. Jende gaztia, jende heldua... Ba, denetarik adibidez, altxasun bai direla gazteak, baino Iruñan asko dira, joaten dira ama eta alaba. Ama eta laba. Bai, torduan. Eta ama eta laba, eta aita semia ez? Ez hainbeste. Gizonezko gutxi? Oso gutxi. Que Batzu zainas, badaude, baino... Ba, bai. Egia esan. Bai, Total, bai. Egia esan, bai. Zatigan azkenean jendik igual lotzagatik, oso esan Bai. dezuna bestegatik, eta azkenean hemen lotza euki behar da lapurtzeko. Ja, Beste hori da. zertako, Ez, ez. Eta gutxio kirola iteko. Bueno, hauek hor organikoa gota, Vale. barazki guztik ilei jabazkau. Bueno, piperra falta zaigu. Piperra ere bai txukunduko deu, eta hola ja barazki guztik martxan jarriko ditugu. Bueno, aldeuna inda, bueno, gero jungo gea zuritzen patata hori, ni piperra txukunduko eta barazki danak dazkaunian, erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Bueno, eta zuk bai esan dezu, alokatzea dituzula, nondi lortzen dituzu bota hauek? Aldia erosi, erresa da erosteko? Erresa dira Bai, oso topatzeko? erraza, bai. Internetetik, oza, fizikoki ez daukagu oraindik ezer, hola, instalazioa handi bat saltzeko, baina internetetik, oza, niri eskatzen didazu eta nik eskatzen diot. Bai, proveedoria eta Bai, ikasten hori da, ditu, bai. eta non iten dituzte bota hauek? Nondik etorri da kirolau? Ba, berez, Kanadatik edo Latinoamerikatik, edo, oza, Vale. zehazki ezakin nondik. Putzuan bezaldetik. Bai. Vale. Hemen etorri daia beranduago. Ados. Bai.
Bueno, lagunak, esan deuna, hemen barazkik martxan jarriko ditugula, eta erreportai bat ikustea jungo gehala, bale? Oso ongi. Ba, zehazki jungo gea, aratz erretegira. Eta ikusiko zuen, gaina urteurrena eukidu egon dela gutxi, 35. urteurrena, eta eundoko festa indue, ake pixkatekin daude, baino esan digue kriston errezeta prestatuko iguela, eta bagoa zarea, ikusi eta ikastea. Aber, noiz dakaun, aukera dastatzea juteko. Guazen bertara. Haupa, Joseba, Xavier, aratzarrete egitik. Oinala gutxi, egin dugu, 35. urterrena, festa itzela egin genuen. Eta hortaz hitz egingo dizuet. Eta nola ez, zukaldarian izenez, errezeta, betiko errezeta bat, prestatuko dizuet. Ezagutzen gaituzue, ez da lehendabiziko aldia egozatena gure etxian, eta pixka kontatuko dizuet nolako festa antolatu genuen 35. urte horretan ospatzeko. Hasieran dudetan ginen, egin nahi genuen, pixkate afari berezi bat, eta gero festa pirata bat. Baina, azkenean anaia eta biok hitz egiten esan genuen. Bueno, gu pixka pirata gabea ere, eta gauz normal bat ingo dugu. Eta esan genuen, dugu festa bat, pintxoa jarri dituen igual, milaka esaten bat, milaka pintxo, 200 lagun baino gehiago etorri zian, seme alabak egon zian eta ilobak lanian, laguntzen, eta kombinatu genuen, gure lagun eta bezero guztieri zehaiatu ginen, zetik ahoz egin genuen. Gero, bueno, sorpresa izan genuen, laguna dakagu Fermin Muguruza, eta bere kontzertuak hasi baino lehen, aurreneko kontzertua gure etxian eman zuen, egun hortan nirentzako sorpresa, Jo Maiak ere bertso bat egin zigun, eta Jose Mazpeitia bere alabak aurreskua dantzatu zigun. Oso polita izan genuela, gure ekoizleen laguntza. Eskatu gabe, etorri zian laguntzea, bai zagarrogiak, bai kupelekin kanpoan getu zian, mitarte etxekoak, arabakoak, etorri zian, beha zerbitzera ardoak, arakinak ekarri zigun aragila, bueno, eta izan genuen laguntza egia esan da mundiala. Gero gure partez, azkenean zerbitzu bat eman badun, handiritokatu zaidan zukaldean egotea, baina gustora gogoten nahi zolakotan lanian, kanpoan baino. Orduan, ia jasateko, 35 urtea ospatzeko, biribila izan duzen. Gure festa ja kontatu dizuet, eta ben, jumargea, ze plater prestatzen dizuetan ikustea. Gaur prestatu behar dugu, betiko plater bat. Dara, molleja saltza berdean. Baina, jolastuko dugu, beste osagai batzuekin. Almejakin, basetxerri urre azpikoakin, eta bilaren muturrekin. Aurrena, jarriko gu sartei batian, jarriko gu olioa, baratxuria eta piperra. Gu karta fijo bat dakagu. Eta tarteka, plater ezberdinak sartzen ditugu, denbora deko platerak eta horrela. Eta hau, tarteka da, beste plater bat jartzen dugula. Gero, botako dugu mollejak, gatza pixa botako dugu, eta maizena pixa jarriko dugu loditzeko. Salteatu, eta txakolina botako dugu. Ramon Errastin txakolina. Ur pixkat, utziko dugu, juten, egiten. Gure etxean, gure amak beti egin ditu mollejak. Bai behiana, bai ardianak, hauek ardianak dira. Eta iaz, zenperen, bildotze gunean, aurkeztu genuen platera hau, han xokokin bat egiten dugu, ja 3 urte amatzagu area juten, hango lagunen gana, eta bertan aurkeztu genuen. Muturra ja egosita daudena, botako dizkiogu ere, garai bateko platera da. Normalian Araban asko egiten da, eta Errioxan perjitutak. Jende gehiena hola ezagutzen du. Baina gure etxean egiten zuten saltza berdean ere. Eta handik etorri zen pixat ideia, almejak sartzeko, zetik zaporean bat egote, eta beste osagai batzuk juten dira jolasten, eta denekin batea, plater oso osoa gatzea. Ikusten dugu ja molleja ja egin dagoela, hau gaina plater bada, dakagula uste horla prest, imaginatu biharko baldin bada, oso no gatzen da, ez da momentu egin behar. Baina almeja obrena da, azkengo momentuan botatzeko, eta perexia ni ere, ez beltza ez gatzeko. Orduan egin botako jogu, almejak eta perejila. Bezeroen aldetik ere, oso politia da, etortzen ziala, igual,
mutil gaztiak etortzen zenak, bagoita artekoa jatera, gero aita eta ama izan dira, bere semea labekin etorri izan du dira, eta hemen eskontzak, denetatik batailuak, eta, bueno, eta hori oso politia da, ez? Eta, hogeita hamabost urte, jende asko pasatzen da, baina jende askorekin harremana mantentzen dugu, jende asko. Azkenean, eran honetan, bezeroak dira, azkenean, familikoak egiten dira asko, gehiek asko. Kontatu dizuet, gure 35. urte horreneko festa, nolako izan dudan, pixa gure ibilbidea, plater bat, betiko plater bat, etxean diteko erresa, eta, bakizue, probatzeko, aratze erretegian, nahi zuten hemen egongo geha. Atea zabalik. Haupa, Xavier, eta eharra indezuen platera, ez? Berezia, hor, itxaski, gero mendiko histori, daneti, topatuko dugu hor, baino goa. Nasketa bikaina indezue. Desiatzen hori probatu, goxatu, eta zuei berri ikusteko. Besarka handi bat, eta jarraitu, beste urte gutxienez, Ni txiko nuke eta beste 35 ditea. Pentsatzeiat, esperoit. Bueno, ondo jarraitu, eta gugurean jarraituko dugu mentxe. Barazkik, goxatzen nahi zaizkiu. Behitu zeitxurakaen hemen, Errego zidia, estea erre, baino ja, xamurtu dia asko. Ikusi zuen porrua nahiko txikila indetela. Azkenien, porrua eta tipula nahiko txikila itezeatik, bestela, fibratxoak eukitzitu batzutan. Ondo garbitu dugu, kanpoko geruzuak endu dio, eta baino, uste badeu porru puska hundiak ero jendiak, nei berdintzai, nei mordoa, uste zai goiarak adan, da barazki mordoa bat topatia dilisten artean. Baina batzu ditzai hain beste uste, txikiago iten ditu, eta ia desegin iten dia. Kistona geldetukoa. Hemen ja, hola da honian, guan iten deuna da, tomatia bota. Bale, tomatia botatze jau, ematizkio buelta batzuk, 4-5 buelta, usten dugu hor minututxo bat, eta guain dilistak ingoituten uretatik pasa, ondo garbitu, eta bertara bota, eta urakin ondo estali, gatza pixkat, eta gero porratuko dugu berriro gatza. Hemen inbiar deuna da patata berezia. Patata berezia biteko, makinatxoa berabeliko dugu. Eta ingozuna da, lehen da biziko eta behin zuritu ondo, bale? Behin zuritzen zunean, gero, alde bateko puntxa batei xaflateako jo, bale? Zergatikan, xafla hortan, gero inbiar deuna da, ondo hau sartu. Hemen ondo katiatu behar dugu. Eta ondo katiatuta da honean, gero sartuko dugu bera, botella emango jau, eta hor espilaltxoa katiako zaizkigu, bale? Bale. Venga, ekin horrekin, eta esan dakua. Ni guain, iragatzi ingo ditut dilista, bakizue beti hautza eta historik eta ukitzituela, beti beira egon bai, batzutan arritxin txarren bate bai egotea, eta beti ondo errepasatu behar dira. Bale, hori ingoet, eta jarraitu behar dugu itzaiten, Aldi berean, bale, Amaia? Bale. Astian, zenbat biher egiten dituzu klaseak eman? Nik emate ditut 3 egun astean. Astian 3 egunetan emate dituzu zuk? Bai, hori da. Beste norbaiteke bai gehiago emate ditu? Karo, gero nik joaten naiz nire klaseetara, jasotzera. Hartzea eta eman dituzu eta jaso ere bai? Bai. Me katxila mar. Hori da. Bai, eta zer jo, hartu ezu saltuana ez da? Ni beti nago saltuka. Beti saltuka. Ona. Bai. Bakizu Zumaiarrak korrikai nola ditzen dioen? Boz. Saltaka. Bani joa saltaka itea. Zan korrikaitea guten dia, bai. Eta, zezan behar izu egia esan, asko bete izu orduan historionek, ez da? Azkenian... Bai. Berez nik nire lana daukat, beste lana, goizetan, ni prokuradora naiz. Goizetan nago bulego batean, eta arratsalde guztietan, eta gero asteburuan ere, botekin. Egunero. Asteburuan bai? Bai. Larun batetan emate ditut nik klaseak, altxasun. Eta gero igandean, prestatze ditut aste osoko klaseak. Ope. Orduan beti. Aztenetik gandia, iaia saltaka? Bai. Katxila, ma. Eta ia esaten ditu, torri mendira nirekin, ez? Bai. Bueno, joango naiz ere. Baina horiekin hori lokatzetan da hori arrezkotxe izan matxa, irristakorra da, ez da? Bai, ez. Hori geruza lauian inbierda, ez da? Mendira bota hon batzuekin, da. Mendira botakin, da. Bai. Vale. Eta hau, aditibua bezala da, engatxatu iteo, ez da? Bai, joeni. Nigo batzen naiz, egoten nintzenan altxasun, igual egoten nintzela 3-4 ordu salto egiten. 3-4 ordu, gelditu gabe? Bai, batean Amaia, ego, bazkaltzera, ez? Faltzera eta, ostra, 4 ordu. Denboa pasata. Bai. Ona. Eta, adibidez, 4 ordu horietak hori zen, pentsatzen dut erresistentziare hartzen junbiako, ala, ez da? Claro, azkenian... Bai.
Aizaldi asko botaltzea. Ja ez nez nekatzen ni. Zu jeltzen ekatzen? Ez, ni ja daukat metxa. Nekatxiz la mar. Bai. No, atzen naiz lehen nire aitak esaten zidala mendian, igotzen genituenean aldapak. Bai. Esaten zuen, ai amaia, aldapa horiek. Eta orain ja, esate dit, ja aldapa etanta guzti ezara isiltzen. Mesedez. Energia da gazuta, ez da? Bai. Ona. Karo, horra azkenian ere bai, auspua tope, betetzezu eta... Bai. Iztarrak eta auspua gehiena pentsatzen dut, ez da? Bai. Jope. Bizkarra eta dena... Dana, sendotzen duzu. Bai. Eta gero esan dezuna, beste oso aproposa ditu zitela. Gero gaina, eskun gauzak hartzen dituzu, iten dituzu salto, garik eta desberdinak, eta ja gorputz guztiako balio izu, ez da? Hori ez daude, espezializate ezberdinak, ez bat da Fit Combat, hori da. Eta horrekin banazte duzu, tipo, combat eta... Vale, sombra iten duen bezala boxeadoriak eta horrekin Bai. Hori bai, adibidez modalitate hortako klasek ematitu zure bai? Horein ateatzen ari naiz titulua. Orduan ja, hemendik hilabete batzutara ja, hasiko naiz horrekin ere. Combat eta dana, Bai. Eta hori zein behar dezu, zehaztiak zazpiegun dazka, noiz behar dezu hori? Ez, igual klase batean azkeneko 5 minutuak. Vale. Bestela, ja. Ja, la leche. Ondo. Eta hori adibidez indezu ja, zeitezu, bozeo bezala, 1, 2, bat, bi, iru, hanka, eta dana. Hori da, bai, eta botekin. Bai. Una. Dia koreografien antzeko batzuk ere, baino, ariketa horiekin. Bat, bi, iru, bai, no? Hori da, Golpia zemateko. Ze ona. Beitu, ja... Giotak egioa izai gustatzen. Horri barko zara. Hemen Gipuzkoan ez aldezu egon behar, kalasi ikan, ez? Bueno, saiatu barko gara ere zabaltzen, ez? Eta hemen ematen. Una. Irrikitan, seguru jendia irrikitan daula azteko salteka. Vale. Bueno, horri nola da kasu. Vale, guen ingo jauna da xafla txiki ba moztu. Vale. Txiki ba gehiagi galdu gabe. Ondo. Vale. Eta guen ingo deuna da hemen sartu. Horrexi izatea, Ondo balin bai horrexi izatea. Sartzen dugu hemen, bitu. Hazezu, eta inberdena da, ondo katiatu. Ondo katiatzen bada, ondo jotea. Ez ba, ondo katiatzen, ez da ondo joten. Orduan, guain honekin zanpatzen hon bertzea pixka beraka. Hau mengo jo bola. Hone iman berezu. Plik! Eta honekin beraka izindar gehiagik. Bea jungo harrapatzen, bale? Zuk eman on. Vale. Inglese sola hasi nizan ikatzen. On, off, bale? On da, okei. Venga, aurrea. Eman on, eta honekin zanpatu beraka. Pixkat. Pixkat indar gehiago. Hori da. Ezin jo, Hoi, bukaera inoin, eta uretan lagako ditugu. Uretan almido jateako zaie, gogortu ingo dia, eta gero prejitzeko garaian hori bai. Ondo zukatuko ditugu, martxan jartzeko. Abitu, hau alabestet, ez da hauzik indu bihar. Ingo deuna da, hau atera, ura gota bertara, eta hor, ikusiko zueak ze kolore hartzen duen urak. Hori da, almido ja, eta horiekin bestela gero peatuta gelditzen ja. Eta horri, askatzen duen almido hori, soltago gelditzen dira. Eta hobeto geldituko dira. Vale, agonea. Bueno, eta modalitate honen instruktore irakasle gaur egun coach gutxi dago dira, ez da? Bai, hemen Euskal Herrian gutxi. Oraingoz gutxi, bai. Orain, nik eta beste 3 atera dugu tituloa, Iruñan. Eta atera zenuten beste profesionaloiek etorri zianian, hori da, bai, horre erabaki genuen, eta hasi ginen jaurrian. Eta 3 ibiltze zate txandaka talde berdinekin, edo? Hasieran hasi ginen... Etxate kompetentzia? Ez, taldea gara. Bai. Hasieran hasi ginen nire irakaslea ordezkatzen, berak egite dituelako bidai asko, ja delako master trainer eta... instruktoren instruktora, da, orain. Eta orduan, orain laguntzen diogu berari bere klaseekin, eta hortan gabi. Ze ona. Bueno, hemen ikusi zuet, dilista batzuk itiak ze gauza erresa dan, Barazki bota ditugu, gaina mordoa bota ditugu, baina horri ingo da xamurtu eta gozotu gure errezeta, alkozan bakarrikan tipula bat jarri, eta gozatu, eta azkenien dilistak eura bota, hauek hemen 25 minutuan ogordu erdian, inda egongo dia. Iten deuna da, ja, irekiten hasten danien hola topera, ez puskatzeko denak, iten deuna da, zua pixka jetxi, eta tapatxua garri, eta hortxe utziko ditugu lasai, bere kabuz, eta esan dakua, lasai, 25 minutuan, listo ukiko ditugu. Dena martxan da gaunez, bagoaz beste reporte bat ikuste, ados? Vale. Ikusiko zue, azpeitiraino jungo geha, han egaina gozotiko Inazio jauna dago gure zai, eta gaur, zue, otxailak 3,
Xamblas eguna, zein goigu? Xamblas, opila, oazen ikastea. Kaixo, ni Ignacio Egaña naiz, Azpeitiko Egañako zotegikue, eta gaur otsailak 3 denez, San Blas egune, San Blas opilekin goitugu. Masa hau prestatzeko osagai hauek ibiliko ditugu. Azukrie, gurine, irine, arrautze bat, eta añanako gatza. Gatza erabiltze dugu, gurinezko pastak edo galletak edo opilek iteko zaporie indartu ditugulako gatzak, kantitate txiki batein. Masi aurretik prestau dugu, eta hon ingo duguna da, masau, zabaldu, rodilukin, eta ingoitugu molde honekin, molde honek baitu bere urtiek, baina matxidet, eta honekin ingo duguna da, moztu, labe txapa baten jarri, eta labea sartuko dugu. San Blas, opilen jatorrik irakurri ditenez, erdiarotik dator, eta ohiture pagano bat izango zala, eta eliziek berean atuzula, eta arrezkio, ez tarrike babesteko, ofrenda edo oroigarri bezala itezan, inderra hundile hartu zuen, Eibar, hor Bizkai eta Gipuzku tarteko muga hortan, Abadiño, Bizkaien, berinka hoite zeben, eta usai dio umiek emate bela berinkatzea elizea, opiloiek, eta orduan apaizek jartze jo, lepun, aritxo hori lotuta, eta behatzi honetan, ibili berdebe, ez tarriko gaitzik ez hartzeko, ez gaixotzeko ez tarritik. Ohiture zabala da, oso zabala da. Opilek labindazkeu, eta horiek egoztegien bitartien zuringo geruza ingo deu. Azukre geruza da, azukre kilo bat, eta 300 zentilitro ure, anisekin. Berezite, arrozkilak ere emate ben tankeraku. Gu, 1900 da pitiken gaurek oso gintzan, eta nire birratxon hasi izan, guk opila hau, nire ateik ja gurinak egiten hasi izan, baina lehen, antzinean itezan zaunakin, txerrekoipikin, eta hola itezeben, zapore asko zobi olor hortzuzu mantekilien dauken buke horrekin, eta gero arnixen eta zuringo geruza horrek emateun gozotasunekin. Galdeta gata ditugu, opila gata ditugu labetiken, eta oin gelditzen zaiguna da, zuringo, anis, geruza hori itxaztie, opilei. Hau da, azkenien merenge bada, baina ez dugu guztien merengatzen, likiduen anisekin o jarabekin moztu ite jo, eta gelditzea geruza, zuringo geruza hori. Gaur, San Blas egune da, eta gure bideen datan saltzeitugu, eta arrasatea eta oinatik ere emate ditugu. Oinetin, egaina okindegile, gaina gure arbaztutakuek die, eta bestie arrasaten mahalan saltzen die baita. Mundu guztiek erosteu. Oso gozue da, eta bai umiei, eta bai helduei, eta erdikuei ere gustatzen zaio, eta dana, publiko guztiek erosteu. Oin, San Blas idaztea ekingo jo. Gaurko egunien, inberrizete ditugu onbeste idatzi, eta idaztie bere lana badu. Eta ja San Blas, da monotoni hortan azten naiz, eta bukaeran bakarren matea ipintzen jot, San Epi Blas, gure haurtzauroko muñeko horiei, omenez, Epi Blas, San Epi hartzen jot, hoxe. Bueno, ikusi zuen nola inditugun, San Blas opilauek, eta disfrutau janez, eta berehala, ez tarrike, bestu ez. Eta bueno, hemen Egaña gozotegitiken, nahiko genduke jarraitu, azpeitiarrak eta azpeitiarrak ez diren guztioi, bizile gozatzen pixket. Eta Joseba, haupa, bialduko eskiat, opil batzuek iritzako, venga, eskumine. Haupa, Ignacio, Egaña jauna, haundilla ez, oso haundilla, egia esan mutiko ona. Negi errezeta asko erakutzi zikin, asko, batzuk erakutzi zin danak ez, baina batzuk bai, bere txian ondo hartu zin esku zabalik, eta egia esan, pastelero haundilla ez, eta jarraitu horrela goxatzen, eta goxatu erazten nire vuelta guztiko denai. Gu gurean jarraituko dugu, hemen txe, dakauna dilistak martxan, bale? Hortxe dijoaz, esan dizutena, mantxo egiten jun behar due. Hemen, ekilorea jarri dugu, olejua berotzen, patatak martxan jartzeko, eta patata horiek guain arrisku badaka, Bueno,
ura asko dakaela. Vale. Ta ura olioan ez da laguna. Orduan zein behar deu, hartu papel pixkat, eta ingo deuna da lehortu, bale? Lehortu baino lehen, ingo izutena da, hau dana botatzen da, askar guztiko zaigu papela, eta hemen iragazteko, ingo dutena da, hau jarri horrela, hola kendu, urdena, ez eroitzeko, ia, bale, eta guain, hola dakaula, ja, jute gerateatzen horrea eta lehortzen, eta papel pixka gehiago berbazure jarriko izut, bale? Garrantzitsuena da, urik ez botatzia oliota, bale? Vale. Venga, hoi zure kontu, beste papel banan-banan. Ba, a ber, horra berren, atea hola txorta batzuk eta pixkatola zapatu, Vale. eta jungo dira txukun ninten, gero gainen jartzen deu, Vale. ondo lehortzen deu, eta martxan jartzen deu. Vale. Eta atea baitu bi sartai txiki. Bat, foa markatzeko, eta bestia olioa virgina berotu, eta gero bertara botatzeko. Vale, berotzen jarriko ditut, eta bagoaz, ezta? Bai. Vale, hor, batzuk luze-luzea politak atea dira, Bestatu motxak goxuak ere bai, Igual ezain polita, baina goxua berdin. Vale, ingo deuna da, hemen beste sartai hau berotzen jarri. Bueno, hau guztia, jendia nola ezagutzeizu, nun ikusteizu? Instagramen badakit txintxilik atzaituzula zure ariketak eta historik eta... Bai, hasi naiz orain Instagram profesionala egiten. Vale. Eta bai, ni Instagrama da @maiabutz, @maiabutz. Amaia Butz. Butz. B-O-O-K-A-T. T-S. T-S, vale. Hori da. Bai. Eta hor ze jartzeituzu, klaseek, ze gauza txintxilik atzaituzu bertan? Bai, grabatzen ditut nire klaseak, normalean, nire ikasleak batzutan asaretze dira. Bai, eta hile gustatzen, oze? Batzutan ez, baina. Ne katxila ma. Gero ikusiko nik. Bai, oso ongi egitu dute dena Bai, orduan. ezta? Bai. Eta hori, gero argazkiak, eta gero nik jasotze ditudan klaseak ere igotze ditut hor. Bai. Gero egite ditugu batzutan bideoak beste instruktore batzuekin tola. Bai. Holako edukia igotzu dugu. Una. Eta orduan guantxe hasi berri zeare bai historia horrekin, ezta? Bai. Hori, titulo atera, eta hasi nintzen ja Instagramarekin. Bai. Eta azkenin Instagram ere bai irikitze izu, ezta? Jendiak erakusti ezautzeko, ikusteko, azkenin Instagram gaur egun hori profesionalki gauza bat entzako beste entzako eukin behar da, ezta? Bai, nik esatu dudana, batzutan da lan gehiago Instagrama, klaseak ematea baino. Nekatxila, ma. Bai. Bai, burua guztiak emate ditu gero, ezta? Bai, zekero, karo, jendeak ikusteko zure bideoak taula, eta hori, ezagutza hartzeko, eske, beharrezkoa da. Hor egun, bale. Hau ondo lehortu dugu, ezta? Bai. Garantzitsua, Ez dugu gehiagi botako, gehiagi botatzen bazu, dantzan jartzen dago, eta gainezka ite dugu olio. Orduan, botako dugu bolera xe, eta pixkanak aiten jungo gea. Venga, oso ondo. Bueno, eta itituzu ere bai geldiu jende berezikin, jende desberdinekin, eta kedadak esaten dian, ez dakit nola ditzen dio zuen. Bai, eta gainera orain hasi gara hori Fitboots markarekin, hasi gara orain Espainia mailan ekitaldi ezberdinak daula prestatzen. Eta orain hasiko garaia udaberriarekin, eta hori, adibidez Madrilera joango gara, eta nik hartuko gara Espainia osoko jendearekin, etorriko da ere kanpoko jendea, etorri zenean, urrian etorri zirenean pertsona hauek, etorri zen mundu osoko jendea. Izan zen, bai. Eta nik hor prestatu nuen polka, dantzatzeko botekin, egiten duguna plazan juerga guztitan, eta egin genuen botekin, eta nik ikustea Irlandako jendea dantzatzen, Argentinako jendea dantzatzen, Rumaniako jendea dantzatzen. Eta izan zen. Eta esan dezu bezala, hau esan dezu Kanadan, o Ameriketan, o beste putzuan beste alden hasi zala, guain ze, esatezu mundu guztian zabaldu da? Bai, orain ja falta zen Espainia gehiena, eta Europa mailan, baina orain ja... Alde guztietan da, bai. Eta nunguak dira arrakasta gehiena dira, bai indikan Kanada arraketa jarraitzen du arrakasta gehiena edukitzen? Bai, Argentinan eta ikuste dituzu ekitaldiak eta daude milaka pertsona. Bideoak taula dira, harrigarriak. Hori karri nahi desu honea, ezta? Bai. Hori lotu nahi. Altxasun. Ze onda. Bikain. Bueno, pixkanaka, guantxe hasi zeat egia esan, azkenian denboak emango bere lekura, ezta? Bai. Eta seguru arrakasta eukiko gula, jende gaina kirola bihar du. Gio eta jende gehiok iteu kirola, eta jende gehiokin biharko, ezta? Garbi dago, garrantzitsua dala kirola itia. Eta gorputzak bihar dula. Eta gehiago zu esaten duzun bezala batzuk, belauneko arazok, gerrikuak, ansietatiak. Azkenean hori, danak askatu inberdia, ezta? Laguntzen du pila bat.
Ona. Bai. Bueno, eta kalkulu eta atea eta aldakazu, ez dakit igual korrika itea baki ordueten zenbat kaloria gastatzen dira. Olako klase baten zenbat kaloria gastatzen dira. Ba, nik hartzen dut erlojua eta horrek markatzen du 500 eta 600 artean. Ordu batean. Osea, Badala, ez Bai. Ona. Izegitze duzu pila bat, osea, zaude izerditan klase osoan, ja hori hasieratik ja listo. Así que, bai. Osea, zaude... Balekua ez, urrengua, ona. Bagoaz hauekin, ni uste eta hauek botako ditugula, azkenengo tanda ingo deu, azkenengo txanda, beste puisketa hauek, bai? Venga, dana botako jo. Hauek ez, hauek endu. Vale, eta hauek botako ditugu. Vale, eta hemen ni behar deuna da, bai, olio virgina martxan jarri. Vale, hemen biera eta da hoitia, baitu. Olio aldeu, berotu, piperrautza bertagota, goiaraka txiki bat, eta segituan bertagota, baina arriskua dago, oso beru alima dago, piperrautza erreitea, batzutan hain fina da, erreitea, eta gero amarko puntuak emate izkigu. Orduan, nik iten detena da, hartzen dut piperrautza, vale? Hemen botatze gainean, horrela xe, eta hoia, berua da hola, gainea botatzet. Eta hola badakit. Erretzen dala, baino ez gehiagi. Claro. Nola azpin ura dakan, azpin dilista dazkan, eta hola ja, hau, dao, platera datzeko prest. Beitu, ja hemen dakatela goiara, inberdet, aztatu. Zego izua. Gatza pixka gillo botako joto. Gatza pixka bota, vale, piperrautan ikutua hartu du. Eta hemen inberdeuna da, baitare, foie grasa markatu. Markatuko dugu bi aldetatikan, 4 pusketetanin, eta platera eratzeko listo dakau. Vale, hemen azkenengo patatak martxan, oso ondo, eta ez dakit, errekitan, hau berrio saltakan atzeko, Zue bai, Ziona. Bueno. A ber, gaur egun, etorri bineo lehenuo, harik eta pizkatiten dugu, gero dilista geharki jateko. A ber, inbiaretena da horri buelta eman, vale, plateran bila jungo naiz. A ver, sardezka bate bai hartuko, horrela xe. Vale, hartu. Iepala. Pizka markatuko deu, gehiagik gabe, bestela desin ingo zeiguta dana. Vale, horrela xe. Eta bani joa plateran bila. Ai, ama, eharra, bain dantzan garbian ez herri. Ze, ona. Bueno, hemen, dilista hau jartzeko. Lehen da biziko eta behin, patata hauek erre baino lehenuo. Artea, baten batek izango, zenbat olio jarri ez hor jozea, lasai. Hau izatea fridoratxo bat eukitzia bezala txian. Olio hori ez da botatzen, Olio hori garbila dao, eta berrera bi alda, beste errezeta asko iteko. Vale, hau hemen dakau. Dilista listo, patata listo, eta foie grasa ere, bai. Ingo deuna hemen. A ber, razio arba jarriko deu. Hola, plater bakarra izango balitz bezala, Hori, hasi, bukatu eta ja bazkalduta gelditzeko. Hola. Goiaraka ehar batzuk. Beste bat. Vale. Oso ondo. Guain, mikuita jarriko jo hor. Vale, honi beste vuelta temango jo. Vale, hola jarriko deu. Eharrin diu gaurko hone bai. Ingo dio una da patata horri gatza pixka bota. Eta bueno, animatu jendiai. Apuntatzeko, noa jun behar duen, nondik noa atea behar duen, nola hilduen zurekin kontaktatu? Zuek kontaktatu nirekin Instagram bidez, etorri Altsasura nahi duzuenean, Iruñara ere, egongo naiz. Nire asmoa da hurrengo ikasturtean Iruñan klaseak erateratzea. Orduan, lasai asko idatzi eta etorriz. Eta goxatu, eta saltaka ibili, garrantzitsua da. Azkenean nola esan dezu, esaldi garrantzitsu hori azkenean esan dezuna? Ba, saltoka bizitza hobetu ulertzen da. Ba, hola, xe lagunak, saltoka, hobetu ulertzen da bizitza, ez egon geldika. Hementxe, gaurko dilista eharrak, ontxe jarriko beste errazio bat zuretzako, bale? Baina lehen da bizi harik eta pizkati mirar dugu, bale? Bale. Bueno, launak, mi esker horre goteatik, eta, banua, izate pixka botatzea. Agur! Adio!